Bueno, bertsoeskola honen helburua da egin ditugun ikerketa batzuk, gogoetak, esperientziak partekatzea bertsozaleekin, bertsolariekin, eta hoiekin gogoetatzea eta hoiek beraiek aberastea, ez? Ezagutza hori handitzea eta kontrastatzea, ez? Ahalaz, gero praktika eraman eta berritzeko, bertsogintza berritzeko. Hain zuzen ere, negauzu ikerketak egin dira generoaz, egin dira kantaerari buruz, eta gero hitzaldia baditugu, baina tailerrak ere bai, alegia ezagutza hori praktikan ezarriko da, eta orduan ikasleek hitzaldiak entzun ez ezik, beraien larrutan probatzeko aukera edukiko dute, ezta? Esate baterako gai jartzailetza ikastaroan ere, jarriko dituzte gaiak, landuko dituzte gaiak Maite Berriozabelekin, eta biharko saioan beraiek izango dira gai horiek edukiko dituztenak gai kantuan aritzeko, ezta? Horixe. Bai, eta aurkezten, horixe. Orduan, eta, pentsatzen dut, adibidez generoa landu dugun bezala, izango direla generoari buruzko gaiak edo sartzen ahalko dituzte ikasitako gauzak, edo kantarari buruz, orain edukiko dugu kantarari buruzko tailer praktikoa, ikusiko dugu hor ikasitako edo egindako ariketa batzuk gero zer ematen duten biharko saioan, ez? Gero ez da bakarrik biharko saioarako, baizik eta gero pixkat bakoitza baliatzen dituen plazan, ze zorionez etorri zaizkigun ikasletako batzuk bertsolari gazteak dira eta plazan dabiltzanak. Bai, egia esan edozein bertsozale edo bertsolari edo kulturzale etor zilegen, ezta? Baina egia da ikastaroak praktikotik baduela asko, ezta? Eta egin diren ikerketa aski berritzailea dira, gero praktika eraman ezkero, eta praktikara nork eramango ditu plazan dabilena, ezta? Edo bertsotan ari dena gutxienez, ezta? Baina oso interesantea da ezagutza hori ez bakarrik bertsolariek hartzea, baizik eta baita ere publikoak edo hartzaileak eta nahi baduzu zehatzago izan zilegen ere epaileak. Ze hor bertsolari batzuk urrats asko egin dituzte aurrera gauza batzutan, eta behar bada, beste guztiok atzetik goaz. Eta pixkat hori gizarteratzea oso interesgarria da ulertzeko erreakzio batzuk eta beste erreakzio batzuk, ezta? Orduan hor bada, nik uste, zer uztartua, zer sakondua, zer gogoetatua, bai oholtza gainean dabiltzanak, bai kasko eta guztia epaitzen nahi direnak, eta bai publikoan oro har, ez? Eta, gero nik uste dut ere oso interesantea dela bertsoeskolan irakasle dabilenarentzat, edo hezkuntza arautuan irakasle dabilenarentzat, gaur ikusiko dituen gauza batzuk izan generoa, izan kantaerari buruzkoak, berria ditugulako eta ia deus landu ez delako, gaur arte, gaurtik aurrera lantzen hasteko eta bertsogintza aberasteko, osoago egiteko eta aurrera joateko azkenean. Bihar gorputz espresioa, bertsolariaren presentzia, ezta, oholtzan, ez? Oholtzako presentzia hori landuko dugu Manes Fusekin, eta berak ere tailer bat emango du, ez? Pixat oholtza nola mugitu, nola dominatu espazioa, bera antzerkien aritzen da, baina bertsolaritza arte drama bada, eta hortik nik uste dut badugula zer ikasi, gero bakoitzak erabiliko ditu, nahi dituenak, landutako ariketatik eta landutako baliabideetan nahi dituenak, baina bintzat, ikusmira zabaldu eta kontzientzia hartu, zer egiten den, eta zer egin daiteken, hobetzeko gero. Hori guztia, eta ikastaro honek eskaintzen duena da, asteroko bertsoeskolan lantzen ez den hori, ezta? Baliabide eskasagatik edo ezagutza eskasagatik, ezta? Orduan aukera bat zen, elkartu eta gauza zehatzagoak oso importantea direnak, ez berria bakarrik, baina oso importantea direnak eta oinarrizkoak, lantzeko, denbora bat dedikatu, gehiago landu ziteken noski, baina ikastaro bada, eta lantzeko, eta aberastasun hori jaso eta gero praktikan ezartzeko. Nahiko genuke, ez dakit urtero egitea posible den, ze, gero ere behar dituzu gaiak, ez da, lantzeko. Baina maiztasun bat ematea, igual, bersolamintzak duena, ez, igual 4 urtez behin, edo lakon bat, ez. Albalitz 2 urtez behin, nik uste egingo gerukela, ez. Gero ere badelako, bestalde, ez da, beste helburuetan ere, nik uste dut gazteek, bertsoeskoletako gazte batzuk baituzte bertsudalekuak, badute eskolartekoa,
Baina gero hortik plazara badago jauzi bat, badago, eta bueno, salto handia da. Eta gunerik behar bada ez dut ezta elkartzeko eta partikatzeko, bueno, elkartze hutsak ematen duen poza, bertsolaritzaren inguruan, ez? Orduan, bueno, UEUko ikastaroak Iruñan izateak, uda giroan, pixkat ematen dio halako informalitate kutsu bat, eta, bueno, jostatzeko eta harremantzeko gune bat izan ditekeela, uste dugu, hain formala izan gabe, bueno, hemen. Eta hori ere bazegoen helburutan, pixkat aukera hori edo ematea. Orduan, ia, ongibidean egingo dugu berriz, hurrengo urtean nahiko genuke, baina ikusi behar da ia gairik baden, ia prestutasunik baden, eta, bueno, ikusiko dugu, aterako ditugu ondorioak. Udako bertso eskolaren barruan, hainbat bertsoaldi eztabaidagai genero ikuspegitik izeneko tailerra izan da nik dinamizatu detena gaur goizean. Eta, bueno, pixkat izenak, izenburuak diona egin dugu, ez? Hasieran beroketan moduan edo bai planteatu ditut gaur egun bertsolaritzan egon daitezkeen eztabaidagai ezberdinak eta holako eztabaida txiki batzuk bezala eman ditugu hoien inguruan. Eta gero ja bigarren zatia bai ardaztu dela gehiago bertsoaldi konkretuetan, ekarri ditut aukeratuta bertsoaldi batzuk, aurreko txapelketetakoak eta bar. Eta orduan talde txikitan bakoitzak genero ikuspegitik aztertu ditu bertsoaldi horiek, azpimarratu ditu deigarria zitzaizkion gauzak eta hola, eta gero hori eraman dugu taldea handira edo, ez? Helburua bazan pixkat genero ikuspegia bada zerbait askotan aipatzen dena edo ez azken urtetan eta nahiko gauza abstraktua eta zabala eta lausoa izan daitekena eta hori adibide zehatzetara edo konkretutara ekartzen ahalegindu gea taldean eta nik uste, ondo jondala. Bai, badauka jabetzea eta badauka nik uste ere praktikotik edo gauza txikietatik, ez? Askotan, bertsolaritzari buruz asko teorizatzen da eta dago arriskua, beste gauza askotan bestela ez teorian geratzeko edo hain ondo egiten dugun teoria hortan, baina gero bigarren pauso hori falta zaigu askotan ez, eta gero praktikan zer. Eta uste dut gaurkoak pixkat, eta biharkoak ere pentsatzen dut, baina horri erantzuteko modu bat badiala.